Egia esan oso ondo, taldea pina bezala inda jokatzen haitu zen, eta, bueno, egia esan ondo ikusi non, baina bai, oraindik gauza batzu dauzkeula hobetzeko eta hori, baina, bueno, behintzet, batez ere defentsiboki helburu nagusina lortu genuen, eta hori azken finean talde guztien lana izan zen, beraz, pixkanaka bagoatz alderdi onak ateatzen. Ba, idudik ezin, azkenen oso dinamika txarren sartuta geren. Eta, bueno, batzutan igual pentsa daigezu puntu bat ez dala gehiagi, ba, iru puntun bila juntzinelako. Baina, egia esan pozik gare, ba, bintze puntu bat lortu gendulako eta horrek indarra ematen digulako. Ba, animikoki ondo eta gogo askokin hirugarren puntu hie, ba, lehenengo aldiz denboraldi honetan lortzeko. Hombre, Raio beti izan da talde zaila eta gaina dauken aurrelarie kontutan hartuta ba, kontu handikin ibiltzeko taldea da. Beraz, talde gorra ikusten dut, baina bueno, gure bai gure lana ondo burutu ezkio, ba, iru puntu lortzeko aukera handia izan daikegu.